Kaixo, ongi etorria. Zenbaki hamartarren alderaketarekin hasiko gera. Ikusiko dugu zeintzuk dira handiagoak eta zeintzuk txikiagoak. Baina hortarako gogoratu behar dugu zenbaki hamartarretan zifra bakoitzaren izena zein den. Koma hemen baldin badago, daude bi zati, zati osoa eta zati hamartarra. Orduan, zati osoa, lehenengo zifra da batekoa, gero hamarrekoa, ehunekoa, milakoa eta abar. Eta koma ondoren, ez, dira, horiek dira zati hamartarrak. Beraz, lehenengoa da hamarrena, ehunena, milarena, hamar milarena, ehun milarena, eta abar, eta abar. Orduan, hemen ikusten duzuen bezala, baditugu 3,2, hiru bateko eta bi hamarren. 14, esan nahi du, 14 baldin bada, bat hori hamarrekoa dela eta lau bateko, eta hiru dira hamarrenak. Hemen, bitartean, 188, zortzi hori zer da milarena, hirugarrena. Orduan esaten badigute, zein da handiagoa eta zein txikiagoa? Ordenatu zazu txikienetik adibidez handienera. Orduan, konparatzeko modurik errexena da denei jartzea zati hamartar berdina. Orduan, hemen, koma eta gero zifra bat dago, hemen bat, hemen hiru eta hemen bi. Nork du gehiena? Honek, ez da? Bat, bi, hiru. Ba, denei jarriko diegu hiru. Orduan, honek bat du, beste bi jarriko dizkiogu. Honek bat du, beste bi. Honek hiru ditu, honek bi, bat falta zaio. Orain oso erresa dugu ordenatzea. Izango litzake, zein da denetan txikiena? Ba, hau da, 14 koma, hori gehiena da, 3,400, 3,188, 3,190. Txikiena hau da. Horra, hori jarriko genuke, 3,188, hori baina handiagoa izango litzateke hau, 190, ba jartzen dugu, 3,9, zero hori ez dugu jarriko, Hurrengoa hau izango litzateke, 3,2, eta denetan handiena 14,3. Hori positiboekin. Guk baldin badugu positiboa eta negatiboa, badakigu positiboa dela negatiboa, baina handiagoa beti. Eta zer gertatzen da negatiboak ordenatu behar ditudanean? Ba berdin, jarri beharko diot denei zifra kopuru berdina hamartarrean behintzat. Orduan hemen bat, bat, bi eta bi. Ba denei jarriko diet bi, horrela, bi, bi, honek ja badu eta bi bat. Bueno, ba hasi gaitezen. Zein da denetan txikiena? Gogoratu zaitezte, denetan txikiena da zerotik urrutiena dagoena. Ezta? Ezkerrena dagoena. Hala, minus bi da txikiagoa, minus bat baina. Hemen alderantziz da, bat da txikiagoa, bi baina. Orduan, urrutiena da balio absolutu handiena duena. Hau da, denetan kopuru handiena duena. Zein da urrutiena? Hau da urrutiena. 5,60, minus bost, ezta? Orduan jarriko dugu orain denetan handiena. Orain, bigarren zenbakia zerotik urrutien dagoena zein da? Hau, hau edo hau? Hau, ezta? Minus 192. Orduan, hau da handiagoa. Hau baino. Baina, hauek baino txikiagoa. Zein da hurrengoa? Hurrengoa bi hauetan urrutiena dagoena zerotik, hau da. Minus 1,8. Eta hemen, hau da denetan handiena. 1,52. Orduan, positiboekin nik uste dut arazoa gutxiago izaten dugula, ze badakigu handiena dela zenbaki handiena duena, ezta? Eta hemen bitartean, kontuz, negatiboekin da zerotik urrutien dagoena, hau da, balio absolutua handiena duena, hori da denetan txikiena. Ba, sarrera honekin agurtzen zaituztet. Beste bat arte, agur.